hirugarren ariketa, bigarren buruketa kasuat. Bueno, endo marrazki bat eta komenigarria izango zen marrazkia egitea zegoek, Hau da, daukagu, lauki zuzen bat, rektangulu bat, daukona, altuerak baino 3 cm gehiago dala oinarria. Beraz, oinarria da luziagoa eta altuera laburragoa. Eta 3 cm gehiago ditu oinarriak altuera baino. Beraz, idazten dugu hemen x, altuera eta x gehiru oinarria. Oinarriari esaten badutzagu x, altuera izango zen x ken 3. Hemen uste dut inok ez dagoela egin olanik. Eta diagonala 15 cm dituela. Claro, zuek diagonala marrazten baduzue olanik, claro, ez duzu ikusten x hau eta x gehiru hau, diagonalarekin batera osatzen dutela triangelu zuzen bat, eta igual hor alzari pizkat despista. Komeni da, holako ariketetan, eta hori bakarrik da esperientzia, katetoak eta diagonala marrazten dugunean triangelu zuzen bat eratzea. Bueno, triangelu zuzen horrekin, izango da, ariketa egin. Zehatzik, daukaguna zer da? Daukagu triangelu zuzen bat, nun katetoak diren x eta x gehiru, eta hipotenusa 15. Beraz, Pitagoras aldugu aplikatu. Eta geratzen da, x karratu gehi, x gehiru karratu berdin 15. Karratu baino kuadro barkatu. Orduan, ekuazio hau ebatzi behar dugu, bigarren mailako ekuazio bat geratzen da, beraz, ziurazki bi soluzio agertuko dira, eta bioitariko baten bat alda egon ezinezko izango dana. Adibidez, negatibo moten badago edo. Bueno. Arazo tontuak, bidezkabura berezia ez aplikatzea hemen, tontua da, baina emongo zuet, egiten baduzuela. Da, x karratu gehi x karratu gehi 6x gehi bederatzi berdin 15 birda berbi da 225. Beraz, daukagu 2x karratu gehi 6x minus 225 ekartzen baduguna, geratzen da minus 216 berdin 0. Bueno. Zer gertatzen da ekuazio batean zenbaki handia ditugunean edo zenbaki bat oso handia danean. Aldan neurrian, simplifikatzea ondo torten da. Hau da, nik aldot ekuazio hori zati bi egin eta txikiago geratzen dira zenbakia. Da, x karratu, gehiru x, ken 108 berdin 0. Orain, ebatziko dugu. X berdin. Geratzen da, minus iru, plus minus erro, iru berbi, bederatzi, ken lau bider bat, bider minus 108 da, geratzen da, gehi, 452. Zati, bi. Bueno, hemen barruan geratzen da, 451, minus iru, plus minus erro, bi, eta 451 erroa da 21. Orduan, x geratzen da minus iru plus minus 21 zati bi. Hau da, minus iru gehi 21 da gehi 18, hau da, 18 zati bi, bederatzi geratzen da, eta bestea da minus iru ken 21, hau da, minus 24, zati bi, minus 12. Eta lehen komentatu dutena. Ekiza denez, altuera ezin da izan negatibo. Beraz, honek ez du balio. Ezin delako izan negatibo. Tarduan, altuera, neurtzen dago, bederatzi, porkatu guzulako kuadrua induten. Horren, soluzioa zein da? Eskatzen denez, neurriak emotea, binoru, altuera, 9 zentimetro, eta oinarria, izango dira, 9 gehiru, 12 zentimetro. Holan, emon behar da, erantzuna. Gogoratu,
buruketetan beti izan dutela. 3 irakurketa egin behar dituzuela. Bat, ideia orokorra hartzeko. Bigarrena, jazteko planteatzen buruketa, eta hirugarrena da, buruketa amaitutzat emoten duzuenean, irakurri zer dan galdetzen dana erantzuna ondo emoteko. Iztea bakarrik X berdin bederatzi, ez da erantzutea. Ez dago txarto, baina amaitu ari dago. Vale? Falta da emotia ere oinarria. Eta bakit tontergi badala, eta dala bakarrik gehiru egitea, eta dano dakizula egiten hori. Bai? Baina dakizuena egin behar duzue. Venga.